Beste momenturen batean azaldu dudanez, korronte atalean ikasle guztiek, bai irakaslea, bai ikasle guztiek normalean, guk ematen badiego baimena, iruzkinak egin ahal dituzte. Zer gertatzen da ikasle batek egite dituenean iruzkinak edo egite dituen iruzkinak gustatzen ez bazaizkigu. Bueno, desaktibatu aldiogu berari, konkretuki berari, iruzkinak egiteko aukera. Horretarako adibidez, korrontean jartzen bagara, hemen ikasle zerobik egin du iruzkin bat, laun hau ezai gustatzen, jarri aldiogu jartzen bagara 3 puntuetan eta klik egiten badugu, hemendik ezabatu aldugu iruzkin hori, edo desaktibatu aldiogu aukera hori ikasle zerobi. Hemendik bertatik sakatzen badugu, desaktibatuko diogu. Berdin egin aldugu hemendik, jendea sakatzen badugu, eta ikasle bakoitzaren edo ikasle batean sakatzen badugu, ikasle zero bat adibidez, aukeratzen dugu, eta ekintzetan sakatzen badugu, berriro daukagu 3 aukera. Bidali mezu elektroniko bat ikasle horri, kendu ikasle hori, gelatik, edo desaktibatu iruzkinak eta argitalpenak egiteko aukera. Bi era hauetan, kendu aldiogu, ikasle bati arazoak baldin baditugu, bere iruzkinekin, aukera hori.